Erosi? Katu adoptatzean erosi egin dezula esango zenuke? Katxalin etxera etorri da. Landare bakoitzak bere izena du. Eta bere izaera. Mira, Jose Luis. Jose Luis Kortagatik. Oso bortitza eta lehorra dirudik kanpotik, baina barrutik. Nire idola Jakoba Errekondo da. Durangoko azokan bere liburua erosi eta uraza bat oparitu zidan etxean landatzeko. Letxuga bat, bada opario berik. Belartxarrak esaten duen jendea, ze amorrua. Landare bakoitza desberdina da, berezia da, ez dago txarredonik. Badakizu aguakatearen ezurari zotz batzuk jarri eta uretan utziz gero landare hazten dela. Mirari bat da. Eta hitz egiten diet. Eta nire pena kontatu, nire zalantzak, eta pertsona askok baino gehiago ulertzen didate. Baietz. Eta maitasuna ematen dute. Besarkatu zuaitz bat eta sentitu. Utzi gorputza aske. Lurrari konektatzen zera zu ere. Ta musika ikaragarri gustatzen zaie, baina bakoitzari berea. Limoiondoari, bizarro. Kanabisari, chill mafia. Eta Zumen Egartiari, Mikel Urdangarin. Zemo zaude. Hani gaur, halako egun, petraloitako bat, baina